produkzio aldetik euskal kulturan badago, bai kantitatez, bai kalitatez, eta bai zabalkundez, esan nahi dut, esparruen aldetik ere, esparru guztietara iristen da sorkuntza, eta sorkuntza genero edo adierazpide guztietan, literatura, musikan eta bar, antzerkiak, egiten dira gauza klasiko xamarak, egiten dira gauza modernoak, egiten dira gauza futuristak, egiten dira gauza lehenari begirakoak, denetik egiten da, nahiko ondo, oso ondo ere egiten da, eta gainera, esango nuke, publiko batzuk ere sortu direla, gertatzen dena, bizigean gizartean hori gutxitxo bezala ikusten dala, kalera atera eta ikusten duzun errealitateak erakusten dizu zeudela zera batean, talde minoritario batean, nola izateko, gure ugaritasun hori oso urria dela bizigean gizartean barru.